Emakume zinegileen inguruan, arituko gara ondorengo minutuetan, arnasa betean, dokumentalak emango digu horretarako aukera. Tira, Rosa Zufiak eta Berta Gaztelumendik zuzendua, bihar bertan Arrasaten ikusteko aukera izango dugu. Eta tira, aitzindariek urratutako bidea eta gaur egungo emakume zinegileek egiten ari direnari buruzko dokumentala da. Hori jasotzen du arnasa betean dokumentalak, esan bezala bihar 7:00 Amaia antzokian ikusgai izango den. Berta Gaztelumendi, ongi etorri gurera. Eskerrik asko. Tira, emakume zinegile askorekin izan zarete, saiatu zarete beraz, gaur egungo egoera zein den azaltzen, ez da? Ados daude, definizio horrekin? Bai, saiatu gara haiekin hitz egiten, da gero, definizio hori ondo dago, baina gauza gehiago badaude pelikulan, sorpresa gehiago. Oso ondo, poliki-poliki joango gara aipatzen, eta akaso denak ez ditugu esango. Baina nik uste dut zuzenena dela, trailerra prestatu duzu, eta pixkat pelikularen edo dokumentalaren ambientea eta ulertzeko zerri buruz den, bera ikustea, trailerra ikustea, ikustezagun ba. Emakumeak humanitatearen erdia dira, kezkak eta hausnarketak eta desioak islatzeko mundu erdiaren errelatoa faltan zegoen. Eskertu beharreko lehenengo gauza izango litzakeela egitearen ausardia. Hablas con tu perspectiva, entonces la voz es tuya, es más posible que la realidad de los personajes que retratas sean mucho más cercanos a una realidad realmente femenina. Feminismoak niretzako daukan gauza eder bat, dene jartzen duela zalantzan, ez? Cuando las directoras éramos mujeres, lo primero, había un cuestionamiento de la calidad mucho más claro que el de nuestros compañeros cineastas, ¿no? Y luego unas dificultades obvias de financiar. O sea, llevamos como muchísimos grandes premios de mujeres. Y no es porque estemos de moda, es que por fin hablamos. Por fin nos escucha alguien. ¿Qué pasa contigo, chaval? ¿Qué es? Como creadoras somos diversas, ¿no? Y hacemos cosas distintas. Zinema realista egin nahi duenak egin bezala, ez? Fikzioa egin nahi duenak ez bezala dokumentala egin. El viaje de la búsqueda de un sueño es como que todo se entremezcla y todo teje la película final. Berta, hortxe trailerra, dokumentalaren aurrerapen edo laburpen txiki bat. Tira, hainbat gauza entzun ditugu eta ikusi ditugu. Estibaliz Urresolak esaten du hasieran ez da emakumeak humanitateren erdia dira, mundu erdiaren errelatoa faltan zegoen. Emakume zinegileek argi dute hori. Gizarteak bai, Berta? Gizartean ia falta den emakumeen errelatoa? Noski. Badakien edo konturatzen garen. Nik uste ez gerala konturatzen edo behintzat jakingoz bagenu bezala egiten dugula edo egiten duela gizarteak, ez? Beste gauza bada, emakumezkoak, feministok, errealitate horretaz ez bakarrik arakatu, baizik eta sentitu eta beste modu batean dekodifikatzen da, ez? Baina bai beste alde batera begiratzen da, ez? Eta azken finean beste aldera begiratze horrek eskagartzen du, kontutan ez izatea mundua gizonezkoak eta emakumezkoak osatuta dagoela, ez? Eta orduan horrek zer eragina dauka, eragina dauka bai lanean, bai kulturan, bai artean, bai familian, ez dakit, alor guztietan noski. Ez da moda kontua, dio beste batek, orain hitz egiten dugu eta entzun egiten gaituzte. Oriola sentitzen duzu zu ikertzaileare bazara, ziur neurtuta dauzkazuela olako kontuak. Olaxe da, moda kontua da, ez da? Nik ez dut uste modua kontua denik, nik uste gauza asko bateratu egin diela eta nik uste gaur egun duela 10 urte
bizi ez ditugun gauzak bizitzen ari garela eta badagola beste sentsibilizazio bat, ez? Nik uste gaur egun adibidez indarkeri sexista erreparatzen badiogu, gizartean erantzuna askoze irmoagoa da eta askoze zabalagoa da, lehen baino. Eta bestetikan ere, gaur eskoletan, guztietako eskoletan, emakumezkoen presentzia asko altuago da, profesionalagoa da, eta bar, eta bar. Horrek ez du esan nahi, oraindik ere gauza asko gelditzen diela egiteko, eta bidea luzea dela, ez? Baina nik uste badagola beste modu bat, beste egoteko modu bat emakumeentzako gaur egun. Zenbat emakume zinegilerekin izan zarete Arnasa betean dokumentala egiteko? Nik uste 19 eta ikerlari bat, 20 lagunekin, 20 emakumezkoekin egon gera hizketan. Eta harrera zelakoa izan da, Berta? Harrera oso ona, bai beraiekin kontaktuan jarri ginenean eta proiektua esplikatu genienean, zer egin nahi gendun, beraiei oso ideia ona irutu zitzaien eta egia esan berehala baiezko eman ziguten, ez, nahi zutela parte hartu. Egia esan ez daudela denak, imposiblea zen, bestela egiten zu bilduma aspergarri bat, ez? Orduan hor ere indartzan horrelako aukeraketa bat. Ez dala izan sekula aukeraketa bat kalidadeari begira, ez da inondik ere, baizik eta izan da lurraldetasuna, adina, generoa eta horrelako gauza kontutan harturik. Gauza asko irten dire elkarrizketa horietatik. Bada gai edo hausnarketaren bat sorpresaz hartu duzuna, espero ez zenuena? Egia esan ez, baina badaude gauzak oso ondo adieraziak eta oso adibide onak jarriak, eta nik uste oso, ez dakit, adierazgarria dela esaten dutena, ez? Agian ez dugu ezer berririk edo oso berririk esaten, ez dakit, edo zein feminista joten bada, edo zein emakumea genero gaietan inplikatua dagoena, ez zaio irudiko beste munduko gauza. Baina bai, harritzen zaituna da, zenbat zinea egin duen emakumezkoek, zenbat pelikula, zenbat zinegile dagoen, eta danak egon dienak, gehienak ezkutuan, ez? Horrek bai harritzen zaitu, eta zenbat gauza dagoen, eta zenbat obra dagoen erakusteko, eta, ikusgarritasuna falta izan zaion orain arte, ez? Bai, traileran ikusi dira irudiak, pelikulak ezain berriak direnak, eta bai oso oraingoak direnak. Eboluzio hori zelakoa izan da, Berta? Bapatean eman da, urte askotako ibilbidea izan da, zer esango zenuke? Nik izango nuke beti importantea dela referenteak izatea, eta nik uste emakumezkoek beti egin dutela zinema. Beste gauza da, ezagutua izan den, ala ez. Eta noski egin dute zinema, baina asko gutxiago gizonezkoak baino. Aukerarik ez dutelako izan, eta izan delako horrelako borroka bat nolabait ere beraientzako zinea egitea. Baina hala ere egin dute. Eta orduan, aintzindiarietatik, Janik Belon edo Mirentxu Loiarte, Iruñarra, horiek bide bat egin dute, eta horroi esker beste bide batzuk egin dira, eta beste emakume batzuk egin dute, beste gazte batzuk apostu egin dute, eta eginez aurrera egin dute, ez? Baina, klaro, emakumezkoei inoiz ez zaio aukerarik eman nolabait ere konfiantza hori, nola zinea egitea azken finean dira aurrekontu handiko produktuak, orduan aurrekontu handi hori emakumezkoen eskutan ez da utzi, edo nekez utzi da, eta bestetikan ere, ez da konfiantzarik ez zaio eman emakumezkoei bera lidergo bat egiteko, ez? Horrelako talde bat zuzentzeko eta beraien esanetara egoteko. Hori ere horrela izan da, eta gaur egun oraindik ere emakumezkoek egin dituzten eta egiten dituzten pelikulak finantziazio txikiago dakate gizonezkoak egiten dituztenak baino, ez? Hor dago, bataz beste 40ko aldia, ez? 40koa. Tira, daturik ez genuen ezagutzen. Eta emakumeak izatea zuzendari horrek eragiten du gaietan, emakumeei protagonismo handiago ematea pertsonaietan, hortan ere badu eragina, mezuan alegia? Nik uste baietz, nik uste badagola, eragin jakin bat, emakumezkoak horrela irmoki sartu diena eta indartxu sartu denean zineman, ikuspuntua diferentea da. Eta hori da nolabait ere eraltzailea eta aldaketak sortu dituenak zineman. Batetikan pertsonaiak, emakumezkoen pertsonaiak ez dira horren estereotipatuak. Ez dira beti gizonezkoen pean dauden emakumezkoak etxean mugitzen direnak bakarrik, baizik eta askoz askeagoa dira, badukate toki bat munduan, eta bestelako ezaugarriak.
Bero bezetikan gaiak ere, badago nik uste gaiarekin lotura errealistago bat dukatenak, hau da, pikotasunak agian alde batean uzten dutenak eta egunerokotasunari heltzen diotenak, emakumezkoen gorputzak grabatzerakoan ez dauka zer ikusirik, nik uste dut horre sexismo alde batean uzten dela. Bueno, hala ere, esan nahiko nuke baitare gauza guzti hauek ezin direla, printzipio bat bezala hartuz, zinegile bakoitza mundu bada. Eta emakume bakoitza, egile bezala mundu bada eta egiteko modu badauka. Orduan, ezin dugu emakumezko zinegile guztiak zaku berean sartu. Orokortu, hori da. Tira, Donostiako zinemaldian estrenatu zenuten Arnasa betean, gero badakit beste hainbat herritan izan zaretela, New Yorken eta Tokion ere eman dute dokumentala, eta orain Arrasatera dator, sortekoa gara gu. Tira, biharko emanaldi hori Zazpiterrietan izango dena nola aurre ikusten duzu ez? Bai zu eta bai Rosa bertan izango zarete, ezta? Bai, horrela da, egingo dugu aurkezpen txiki bat, harrera egiteko jendeari, oso pozik joango gara Arrasatera. Eta gero, behin bukatuta pelikula, ordu eta laurden da pelikula, jendeak nahi badu, gu prest gaude solasaldia egiteko eta nahi duten galdere irantzutea, edo komentarioak entzuteko, edo dena delakoa. Ziur emankorra izango dela, errepikatzen dugu bihar Zazpiterdietan Arrasateko Amaia Antzokian, Berta Gaztelumendi, mila esker, tartea egin izanagatik, eta dokumentala bera egin izanagatik, nahi duzune arte? Mila esker zuei, horrelako harrera egiteagatik. Agur, bai, agur, urrengora arte, bihar arte, hobeto esan da. Bai.